Kunkisekoak munduko txoko askotan egon dira. Tartean, baso galduetan ere bai. Horrelako batean maritxalarrek indigena batzuk topatu zituen eta euskeraz egin zien. Ulertzeko esperantza izango zuen. Gabón, euskaldunak gea. Venimos de Euskadi a tener una experiencia, vivir esta experiencia y bueno, intentaremos vivir lo mejor posible respetando sus normas, si es que nos lo permiten.